Gaurkoan, Pitagorasen teorema zer den eta nola aplikatzen den ikasiko dugu. Pitagorasek edozein triangelu zuzenen aldeen arteko erlazioa arautu zuen. Honako hau baieztatu zuen. Edozein triangelu angelu zuzenen aldeen gainean eraikitako karratuen azalerak honela erlazionatu daitezke. Gogoratu, triangelua angelu zuzena izan dadin, barne angeluetako bat 90 gradukoa izango dela. Pitagorasen esanetan, angelu zuzena osatzen duten aldeen gainean eraikitako karratuen azalerak batuko bagenitu, hau da, gure irudian B karratuaren azalera gehi C karratuaren azalera eginda, alderik luzeenaren gainean eraikitako karratu honen azaleraren berdina izango litzateke. Hau betetzen den kasutan, triangelua angelu zuzena dela baieztatuko genuke. Beste modu batera esan da, B neurriko aldeak dituen karratu honen azalera, B bider B, hau da, B berbi izango litzateke, gehi C neurriko aldeak dituen karratu honen azalera C bider C litzateke, hau da, C berbi, berdin, A neurriko aldeak dituen karratu honen azaleraren berdina litzateke. Hau da, A bider A berbi. Triangelu zuzenen aldeak modu zehatz honetan izendatzen dira. Gogoratu, oraintxe aipatu dizuedan moduan, triangelu bat zuzena izan dadin, bere angeluetako bat 90 gradukoa izango dela. 90 graduko angelua osatze duten bi aldeei, bi hauei, katetoak deitzen zaie. Eta 90 graduko angeluaren aurkako aldea, luzeena izaten dena, hipotenusa da. Ondorioz, Pitagorasen teoremaren formula honela adieraziko litzateke. Kateto karratu gehi kateto karratu, berdin hipotenusa karratu. Pitagorasen teoremak hainbat erabilera ditu. Batetik, triangelu zuzen baten alde baten neurria kalkulatu dezakegu Pitagorasen teorema erabiliz, beste bi aldeak ezagunak direnean. Bestetik, triangeluak sailkatzeko erabil dezakegu. Bi erabilera hauetan Pitagorasen teorema nola aplikatu jarraian ikusiko dugu. Aipatutako lehenengo erabileran, triangelu baten aldearen neurria kalkulatu genezake, beste bien neurriak ezagunak direnean. Adibide honekin ikusiko dugu Pitagorasen teorema nola aplikatzen den kasu hauetan. Adibide honetan, bi katetoen neurriak ezagunak dira, bata 11 dezimetrotakoa da, eta bestea 14 dezimetrotakoa da. Eta, kasu honetan, hipotenusaren neurria kalkulatzea eskatzen digu jarduerak. Hau egin ahal izateko, Pitagorasen teoremari dagokion formula aplikatuko dugu, eta hemen ditugun datuak ordezkatuko ditugu. Kasu honetan, bi katetoen neurriak. Lehenengo katetoa berbi, adibidez 11 berbi, gehi beste katetoa berbi, 14 berbi, berdin hipotenusa berbi. Hemen ezin dugu daturik ordezkatu, gure ez ezaguna hauxe delako. Hemen lortu dugun hau, bigarren mailako ekuazio simple bat litzateke. Ekuazio hauek nola ebazten ziren gogora ekartzeko, kanalean eskuragarri duzue bigarren mailako ekuazioen inguruko bideoa. Hurrengo pausoa, eraiketak burutzea izango da. 11 berbi 121 eta 14 berbi 186. Bi hauen batura 317 da. Eta azken pauso bezala gure hipotenusa askatzeko, berbi edo karratu honen aurkako eraiketa egingo genuke berdintzaren beste aldean, hau da, errokarratu eginda, gure hipotenusaren neurria zein den kalkulatuko genuke. Kasu honetan, 17,8 dezimetro. Jarraian, antzekoa den adibide bat ikusiko dugu. Kasu honetan, kateto baten neurria kalkulatu beharko dugu, beste katetoaren eta hipotenusaren neurriak ezagunak direnean. Aurreko adibidean ikusi dugun moduan, Pitagorasen formulan ditugun datuak ordezkatu beharko ditugu. Kasu honetan,
Kateto baten neurria ez dakigu zein den. Beraz, kateto berbi utziko dugu. Gehi, beste katetoaren neurria berbi, kasu honetan 48 berbi, berdin, hipotenusaren neurria berbi. Kasu honetan edo gure adibidean, 56 berbi. Hurrengo pausoa, eraiketa hauek burutzea izango da. 48 berbi, 2304. Eta 56 berbi, 3136. Kasu honetan ere, bigarren mailako ekuazioa ebatzi beharko genuke. Gure helburua katetoaren balioa lortzea denez, hau da, gure ez ezagun hau bakarrik ustea denez, gainerako balioak berdintzaren beste aldera pasako genituzke. Kasu honetan, 3136 ken 2304 egin beharko dugu lehenik. Eta ondoren, berbiduraren aurkako eraiketa, hau da, erro karratua. Modu honetan, badakigu gure katetoaren neurria 28,84 zentimetrotakoa izango dela adibide honetan. Pitagorasen teoremak duen beste erabilera bat hirukiak sailkatzea izango da. Kasu honetan, Pitagorasen teorema erabiliz, berdintza eta desberdintza hauetan fijatu beharko gara. Aurrez ikusi dugun, bi katetoen karratuen batura berdin hipotenusaren karratuaren berdina denetan, daukagun triangelua zuzena dela esan dezakegu. Adibidez, kasu honetan, katetoetako batek 4 neurtzen du, eta beste batek 3. 3 berbi gehi 4 berbi, 25 da. Eta hipotenusa 5 da. Hipotenusaren berbidura, kasu honetan 5 berbi, 25 da. Kasu honetan, berdintzaren bi aldeetan balio berdina daukagunez, konfirmatuko genuke daukagun triangelua zuzena dela. Beste zenbait kasutan, katetoen karratuen batura hipotenusaren karratua baino txikigoa da. Adibide honetan, bi katetoak 3 eta 4 izango dira. Zergatik dakit hori? Kontutan izan, aipatu dugunez, hipotenusa beti triangeluaren alderik luzeena dela. Ezin dugu ausaz aukeratu zein den katetoa eta zein hipotenusa. Alderik luzeena da beti gure hipotenusa. Horregatik, kasu honetan, gure bi katetoak 3 eta 4 izango dira. 3 berbi gehi 4 berbi, kasu honetan 25, hipotenusaren karratua baino txikigoa da. Hau da, 6 berbi 36. Desberdintza hau gertatzen denetan, triangelua kamutsa dela esango genuke. Eta azkenik, bi katetoen karratuen batura hipotenusaren karratua baino handiagoa denean, kasu honetan ikusiko dugun moduan, triangelua zorrotza dela esaten da. Kasu honetan ere, bi katetoak 3 eta 4 izango dira, alderik luzeena 4,5 delako. Beraz, 4,5 izango da gure hipotenusa. 3 eta 4 gure katetoak. 3 berbi gehi 4 berbi, 25. Eta 4,5 berbi, 20,25. Kasu honetan, triangelu hau zorrotza dela baieztatuko genuke. Ikasitakoa aplikatzeko honako adibide hauek garatuko ditugu. Lehenengo adibidean, triangelu zuzen baten bi katetoak ezagunak dira, 15 zentimetro eta 36 zentimetro neurtzen dute, eta hipotenusa ez ezaguna da. Ikasi dugun moduan, datuak Pitagorasen formulan ordezkatuko ditugu. Kateto bat berbi, 15 berbi, gehi beste katetoa berbi, 36 berbi berdin, hipotenusa berbi izango da. Jarraian, eraiketak eginda, 15 berbi gehi 36 berbi, 1521 lortuko genuke. Eta azkenik, berbiduraren aurkako eragiketa, hau da, errokarratua eginda, gure hipotenusaren neurria lortuko genuke. Kasu honetan, 39 zentimetro. Bigarren adibidean, katetoetako baten neurria eta hipotenusaren neurria dira ezagunak. Hauek, formulan ordezkatuko ditugu. Kateto bat berbi, adibidez, 12 berbi, gehi beste katetoa berbi dagoen moduan utziko dugu gure ez ezaguna kasu honetan katetoa denez, berdin, hipotenusa berbi, 37 berbi. Jarraian, eraiketak eginda eta azkenik berbiduraren aurkako eraiketa, hau da, erroa eginda, katetoaren neurria 35 zentimetro dela kalkulatuko genuke.
Hirukien sailkapenak praktikatzeko honako hiru adibide hauek garatuko ditugu. Lehenengo adibidean, triangeluaren aldeen neurriak 5 cm, 12 cm eta 13 cm direla esaten zaigu. Badakigu ondorioz, 13 cm hauek gure hipotenusa izango direla. Eta katetoen neurriak 5 cm eta 12 cm izango direla. Hauek Pitagorasen formulan ordezkatuko ditugu, kateto berbi 5 berbi, gehi kateto berbi, 12 berbi, eta hipotenusa berbi, kasu honetan 13 berbi. Orain, katetoen karratuen batura eta hipotenusaren karratua berdina handiagoa edo txikiagoa den ikusi beharko dugu eta horren arabera triangelua sailkatuko genuke. Kasu honetan, bi aldeetako balioak berdinak direnez, triangelua zuzena dela esango genuke. Bigarren adibidean, aldeetako batek 17 cm neurtzen ditu, beste batek 6 cm eta hirugarrenak 14 cm. Aurrez aipatu dugun moduan, alderik luzeena hipotenusa izango denez, katetoak 6 eta 14 izango dira. Pitagorasen formulan datuak ordezkatuko ditugu eta katetoen berbiduraren batura eta hipotenusaren berbidura konparatuko ditugu. 6 berbi gehi 14 berbi, 232. Hipotenusaren berbidura, kasu honetan 17 berbi, 289. Kasu honetan, hipotenusaren berbidura handiagoa denez, triangelua kamutsa dela esango genuke. Azkenik, triangeluaren aldeen neurriak honakoak direla esaten zaigu. 64 cm, 84 cm eta 57 cm. Kasu honetan, bi katetoak 64 eta 57 izango dira. Eta hipotenusa berriz, 84 zentimetrotakoa. Katetoen berbidura kalkulatuta, kasu honetan, 64 berbi gehi 57 berbi, 7.300 eta 45 lortzen dugu. Aldiz, hipotenusaren berbidura kalkulatuta, kasu honetan, 84 berbi, 7.000 eta 56 lortzen dugu. Adibide honetan, karratuen berbiduraren batura hipotenusaren berbidura baino handiagoa denez, triangelu hau zorrotza dela baieztatuko genuke. Orain, ekin lanari, hurrengora arte.